Kaixo, Sagardoaren astea da amaitzen ari dena. Sagardotegiak ireki dituzte, berritasun garrantzitsu batekin. Euskal Sagardoa sormarkako upelak izango dira haietako batzuetan. Bai, euskal instituzioek eta sektoreak elkarlanean sortu dute jatorri izena, funtsean txakolinarekin egindako bidea egin nahi dute Sagardoarekin ere. Produktua prestigiatu, kalitate bat eskaini eta ia kontsumitzailea prest dagoen apur bat gehiago ordaintzeko eta horrela kate guztia duintzeko. Arazoa dago ordea, sagar gutxiegi dola egiten den Sagardorako. Hain zuzen, jatorri zen berriaren helburua da, mausturte barru Sagardo guztia bertako sagarrarekin egitea. Horretarako 350 sagasti hektarea gehiago behar dira eta laguntzak ematen hasi da Gipuzkoako Diputazioa. Bertan ekoizten bada Sagardo guztiaren 80% edo. Bai, kontu da momentuz Ipar Euskal Herria eta Nafarroa markatik kanpo geratu direla. Markakatea zabalik gutxi du eta beste biek badute interesa sartzeko. Zailtzen dena prozedura da. Nafarroa sartzen bada bi erkidegotako marka izango litzateke, eta orduan Espainiako ministerioa garutuko luke. Iparaldea sartu ezkero Bruselak garutuko luke. Zailtasunak zailtasun ezinezkoa ez da berez. Zidia Zabalgazta sormarka adibidez, egoaldeko bi erkidegotakoa da.